nazi demogutxo orduan, garko dalozoaren oiko bilkurai, eta lanzerrendei berotea, aurreneko puntua, aurreko bilkuretako aktaren onespena ala dagokio. Dauzkeu bi, bat, martxoaren 27ko udalbatzan plenoa egindako ohiko bilkura, eta besti daukegu apirilen batean ezoiko bilkura. Orduan, bi desberdin die, bosketie ez dakit nola emerjoen, o betiko sisteman sartzean esanez egon ginenak ados baldima daude ala, o ez dakizuk esan dut, banaka bosko dut. Berez banaka, baina, bueno, nahi dut, Esta bicho principios van acá. Baina, bueno, está aquí se no acabas eso sí que Bueno, orduan aurreneko aktin buruz, batumete zerbait izateko, martxuoko 27kuna. Bosketiako aldeko botu. Kontraku. Abstentzioa. Eta bigarrena, apirilen bateko udalbatzak duzun plenoa ezoikoa. Horren buruz, batek zerbait izateko. Orduan bozketan, aldeko botu. Kontraku. Eta abstentzioa. Gelitzen dien, eta biharrengo puntua pasatzea. Azkoitiko hiri antolaketako araudien testu arte ginearen lau aldaketa zehatzaren lurzoro urbanizaezinari eta araudi orokorraren testu bateratuari dagokiona. Behineko onespena. Bueno, hemen ezagu dugu, lehen gortin hasi ginela, Azkoitiko hiri antolaketako araudien laugarren aldaketikin. Laugarren aldaketa honetan 5 eremu ziren, ikutze zienak, San Martin, San Juan, Pasarte, Ezarre Jandalo, eta gero lurzoru ez urbanizakarrixe. Lehen gorteko txaileko plenotiken pasau genduen, hasierako onartu benitun, eta gero baki uste, hauek bialdu berri zeteiela kopure, kopuda. Eta, handiken etorri zin, 3 eremui aldaketaik etzixo behen jartzen, eta onartu ite zituen, eta gero beste 2 eremu, aldaketa batzuk eskatze zituen etxeko. Orduan, 3 eremu, hau da, San Martin, San Juan eta Pasartea lehien, lehenko hileko plenu ja behin betikoz onartu indikeu, eta oin dakarrena da, lurzoru ez urbanizagarrixe, eta horrekin batea, testu bateratu ere egin da, eta horren hasieраkoz berriz onartzea dakarreu. Ezarre Jandaloko momentu utzi egite dugu, aldaketa beso ezikitze zitulako. Orduan, planteatzeana da, lurzoru ez urbanizaezinari dagokizona behin-behinekoz lehenengo honestie, bihatzie berrizeko pure, eta behin onartzen bai berriz ekarreko genuke behin-betikoz onartzea. Batek zehoz ezateko? Bai, guk bat adiken aipak izan dugu, batzurdetan, eta gaurko onartzeko ekarri zenuten bine bai, eta guk kontra gote dugula, zerbitzeko naiz dako oso batzuk egin beharreko dian, beste batzuk ez daude, gure iritzi zuen egin da, eta kontra dugula. Eman beharreko argibidea eman dizkigula uste dugu bentzen, eta baiezkoa emateko arazorik ez dugu ikusi, eta gainera Garero Gasteiztik, bertako teknikoen oniritzia eman beharreko diotela ikusirik, gure baiezkoa. Ez du batek, hori mosketin dugu, handeko dutu. Kontraku. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. Hirugarreko puntua, eguneko lan zerrendan.
kreditu transferentzia bidez kreditua galdatzeko bi zenbakiko espedientearen onespena. Bazuneko konposizioa aurkeztu gendu, eta edo lehenko azken eman ginen irizpena, aldaketa txiki batzutik. Bueno, ekartze duguna da, 1997 kreditu transferentzi bat, diro bana inbertsizotako bi partidatatik kentzea, Basarte poligonua eta Ugarte Industrialdeako poligonotan, lehen goien komentago duen bezala, gexei jarri gendurako aurrekontutan, 2018 jarri bertarako parte bat, eta hori txerta udalako gero, 2019ko. Ordu nortik hartzei, 111.710 euro, eta partida desberdinek die. Nabarmentzeko, hainbat eraikinen mantenimentutako, garbiketako, epare leku saldaun deulako, eta hor, bigarren kapituluako, 18.500 euro dituzte. Diru laguntza batzuk, finanziratiken berrisek hartzen debenak, adibidez, Antramesetan ganaulei ebetitukatzea, aurten garagardoa zoki ere badaukeu, irubiderri irure ekie bentsatzea, diru laguntzako esintzako 11.500, kreditu globaleako 2.500 ikuste, eta gero, inbertsio txiki batzuk etxeko, hainbat ezkoiera, musika bandako instrumento bat eta beste 1.100.000 berrogean izango ditzak. Hori da planteatzen. Matematiko nahi buruz, zerbait? Zaituz bakin? Kreditu aldaketan beti esan hori dugula. Zegoen gaiera erabertzen dituzuela, beste taldeon iritzia kontutan hartu gabe eta adibide garbi bat, Soloko pasarela dugu. Pasarela nileko udal bilkuran, hau da, martxoan 27an, pasarela bera, martxoan 27an, bozkatu genuen pasarela horren akatzak zuzentzeko kreditu aldaketa. Baina, pasarela bera dagoeneko, horreko egunetik gure herrian zegoen, egin beharreko zuzenketak egin eta gero. Beraz, garbi azaldu zenuten, zabat axola zaizuen, beste hon iritzia. Eta idazkari nagusia hemen dugunez, jakin nahiko nuke, honek denak legeria betetzen duen. Eta, zer esanik ez, beste okin kontatzen ez duzuen bitartean, gure kontrako bozka izango. Jarrik asko. Beste matek zerbait izateko? Maia? Komentatzen dago gara bezala, kontua da, tramitazio administratiboa aurrera ematen ari gerala. Azkenean, kontratuan modifikazio aurrera ematiko lehenengotan kreditu aldaketa gombia da, kontratuan modifikatzeko kreditu nahiko eduki behar dezu horre suposatzen duen gastu funtzari aurre itxeko. Orduan, gertatudan izan da, eta lehengo azteko irigintza batzordean ere, horren berri, edo hori zegaitxe gertatu da edo arrazoratzen nazian, modifikazioa inalizateko dokumentazioa zuzendaritza fakultatiboak aurkeztu behar duela udaletxean, irigintzako buruak aipatu zuan, hainbat aldetan eskatu izan zaiola, hori akreditatzen miliak ere ekarri zituen, eta zuzendari fakultatiboa bertan egon da komisioan, berak azaldu zuan, euran berandutza edo oinarrituta izan zala, agentziak izan zuan berandutza batek, hau da. Eurak urari konsulta batzuk itxena egiten dizkiola, eta horren erantzuna nahi zutela txertatu, guri helarazi bihar ziguten dokumentazio horretan, eta ez zutela jasotzen, uraren erantzuna ez zutela jasotzen, eta horrek eragin diela beraieri, guk modifikazioa izateko behar dugun dokumentazioa ez aurkeztu izan. Orduan, espediente administratiboa esan dugun horrek asko atzeratu. Eta deskoordinazio bat egon da denboratan, horren jarraipenan eta espediente administratiboan uztartzen. Horra, hori izan da gertatu dana eta hori izan da. Berez, aurretik inberko litzakela kreditu aldaketa eta gero modifikazioa. Eta ez dakit, politikoki ere ez dakit zerbait duzuen esateko, gauza hauetan zerbait enteratzea eta hemen ez dakit, oso normala iruditzen da, nik uste batzorretan informatu batu zuela, gero, pasaute gero, zer pasaudin, baina jasu duxan mentzagoela. Nik uste informatzen putie, zegoen horratu bat, gero lagu enteratzea eta gero hemen iskandia sortzaile eta nik uste ez zela esarre pasako,
Zama zenuten, batzatzen ezaku hau lan berdeu, hola berdeu, ez da, jo, behik egin gozuelako pentsatu zen horreki eta bai ez botako jautu zen, o ez da gitzea, jakin ez duko gintzen. Nik uste, bi gauze totalmente diferenti da, Oin ekarri du kreditu aldaketa bat, eta kreditu aldaketa honek ez dagoen lehengo hilekukin zehikusirik. Beste goz bada, kreditu aldaketie dalako, lehengo hileko kreditu aldaketiatik esplikazio ematen nahi geha. Baina berez, honek ez dauke lehengukin zehikusirik. Lehengo hilin esan genuen, lehengoko plenune esan genuen. Enterau ginen batea jarri gendula. Osea, zubixe desberdinez zalata bai, zemat bertzan eta zemat etzan ber, ez genauken nik eike. Zemat giro gexo izango zen. Enterau ginen batea zemat giro gexo bertzan, eta gaina, jakinde, aurten ze problema daukeun, kerakinik ezin geure egili. Eta enterau ginenin, justu bi partida hauek libre zeudela aurreko unin izan zen, eta egun hartan izan zuen, zemat giro bertzan zubi horrentzako. Eta enterau ginen batea, eman genuen bai komisioa eta bai dana. Orduan, kontratu modifikazio ikiek da hondik, oina idie eiken, partidi jarri eta gero aida modifikazio ikiek, gauzie da, zubixeia amantagola. Hori ezin daukau, hor da, baina prozedimento administratiboek bagifu. Ez dina idie, guztartu, egokin ez izango zen, horrekin kontura guinenin zubixe geldiu. Eta zubik ez ekarri. Segin duan aiken, eta gano bukatzenin, zubixe ekarri eta ez da. Eindana izan da, zubixe etzan geldiu, zubixe ekartzien, zubixe ekarrin da, eta prozedimento administratiboekin bukatzen egian. Hori da. Orduan, entera ginen, batea, kantidadi ez zematetu zen, batea eman genuen komisioa. Eta lehenko egin esplikau genuen, eta gero egintzako batzordin ilontakun, etorri entzan zuzendaritzakue, eta egintzakuke, ekarri zitu meliak, zematen izezkauza, zematen izetzen ezkau, bertzan dokumentazioa aldaketa hori egin alizeteko. Ni eta gu kredito aldaketi onartuz pasan? Zer pasan? Ez da git. Da paleo eta balitz, ez da git. Obra ez da lehenengo obra bat gexo jarri berri zen dana. Gertatzei, modifika hauekin dira edotien. Ez da, balio eta balitz, da, deusek, enberdin bezala ez dira, balio eta balitz, izite deusek ondoi bat duaie, gero te problema, horik, baina horrekin izan duzuten... Zeuk esan dezu, ez balitz, esan dezu, balitz zeuk esan dezu, ez pasan onartu, ez balitz onartu. Ez pasan onartu, gezki egin desan duzek, horrek egin nahi, gezki izan dut horrek egin dut, pasago ziren, igual ez ziren pasako gezak batzuk. Baina gezki egin desan dut, zeratzik ez pasago balitz ondo egin desan dut, zer pasako, baina horrek gezki egin desan dut, horretik, gatu pasago balitz. Bueno, a ber, asuntu eda, zuzen, asuntu izango zen, obra bati, zehoze ikusten badin da, zehoze daula, geldiu. Enberrekuein eta segiu. Kasu honetan, ez da geldiu, deskoordinazio bat egon da, eta aurra segiu dudana. Zuzentzi eukideu, hobeto hileikena gozek, por supuesto. Ez da zerbait? Bai, nikuk zentzu honetan kreditu transferentzia hori gintzen daik bat partia egiten dela doz, da ez dut bat dutako. Eskerrik asko. Orduan bozketen duk. Aldeko botu. Kontraku. Abstentzioa. Onartuten giltzea. Hirugarrengo puntun, Intzausti jauregiaren zati baten erabilera iraurgi lantzen ezeari lagapeneko baldintzen zuzenketa onestea. Daude, akaso zuzenketa bada. 2007ko horrezen eta sexen, ingen du iraurgi lantzeni lagapena egin Intzausti jauregisen erabilegi dago gizonez. Eta, diktamen hartan, oin ondo irakurrike, ikustea bakatz bat. Zauela zuzenien, zeren aiginen ezaten lehenengo pisue udalak ibili leikela eta baite bazkongalik ibili leikela, baina gero ezate deu iraurgi lantzeni hirugarrengo pisue emate zeula esklusibidadi eta baite lehenengo pisue ere. Orduan, geroa kontura hugean zea bat izen da, eta da zuzentzie eta ezatie hirugarrengo pisun erabilera esklusiboa daukela,
baina lehenengo pisun erabilera puntuala daukela, udala eta beste erakundikin batea zein koordinante. Orduan horretxe zuzenketa bada. Normaltza jotzen dugu lehen solairuko gelak partekatuak badira eta udalaren akabegoa udalatxeak ematea erabiltzeko baimena eta anazkoz. Bozketa ingo dugu, aldeko botoak. Dago batez onartuta. Botarreko puntua. Malkorbide kalearen izendapenaren onespena. Kale berri baten, kale izen berri bat bergendun. Komisioan komentau edu bezala, esplikatzeko txalonerrekako bidea. Txalonerrekatik enazteana, San Martine hartetzeun kamino horri bide bat izen bat ematie bertzan, hor ikusten etxik okida sebezea bat. Ikusike txalonerrekako etxik, txalonerreka osoa bezala daudela, izen horrekin daudela, bat, hiru, zenbaki danak daude, beste izen bat ematie kale horri. Lehenengo adixezan, gure lege adixen tokatzen nahikie, eta azkenekuen nola entzan behitzea ginen espedientea, eta espedientien, zagoen Juan Bautistan txosten bat. Juan Bautista egotzen ginen, aber ze izen zehaitxe zizkun, gomendatzen zizkun eta bat, beharek esan zineri, horri toponimia hitzek asko gustatzen zizkola, leku 15 ikusisek eta daukebenak, eta bi planteau zizkun. Bat zaun, teili 15 ikusise daukena, jakinde, San Martin aldine gero tainta eta dozkeula eta bar, eta gero beste bazan Malkorbide. Eta Malkorbide horri txostena etxeko ezkau ginen, egin zigun txostena, eta esan behar dugu batxe, horri toponimia gustatzie, zeuze ikusise bat daukela baite, gero ikusi duekin eta da 2010 azkoiko toponimia onartu zan plenuen. Eta horko hitz bat da, Malkorbide. Lehenko hitz zar bat berreskuratzen baite kale izen honekin. Kale horri guk txalonerrekako bi alar ezan Malkorbide izan berko dugu mendik aurrean. Onartzen maden. Hiru zenbaki izango bakarrik, Malkorbide bat, bi eta hiru. Komisioan esplikau edu bezala beste eremutaren berdien etxiek eta bebarruek bezalde gurikoitu eta bere garasen beste kale batzuk azmo berko. Kale izan barren berri honek toponimia du bere kontza, zuzen zela, eta pertsona esanguratzuren baten izena jartzea erabaki behar izango bagenu, ziuruenik eztabaida sortu litzateke. Emakumeren baten izena izateare gustatuko litzaiguke, baina arazo eta eztabaida zuak ekibiteko asmoz, gure aleko guzti. Eskerrik asko. Zenbat ezagok komentatzeko? Bozketa ingo dugu. Aldeko botu? Batez onartuta. Sigarren puntun, 2020 urteko Azkoitiko udalerriko tokiko jaiegunak zehazten. Denborik biltzegia, datorren urteko tokiko jaiegunek zehaztie, eta urtero bezala bi planteatzekeo, diela Uztailako eta Maika, eta San Andres egune, Azaroako eta Mar. Datorren urteko egute ditzen, bi hosek jaiezetik bat uztirela eta besti aztelena. Hiru egun hau goien bisetan, zuzen. Beti erabili hori ditugu herriko eta provintziako jaieguna izanik, ez dugu uste arazorik egongo denik eta beraz Eskerrik asko, bozketa ingo aldeko botu. Batez onartuta. Zazpigarrena, udala, elkargune eta San Jose egoitzaren 2018ko aurrekontuaren likidazioaren berri ematea. Ogazuneko komisioan esplikago nitu zehatza, baina gainetik zenbaki batzuk eta bat batek zozeren hori bat nukeo lopezea, anaiton esplikatzeko galdetu, baina. Txostenak nahiko luziek die, du dauzkeu,
San Jose egoitzak inaziko naiz, San Jose egoitzak 2018 93.000 euroko aurrekontu bat eukizun, hasierako iritsi zen zen eta bukaerako ere bai. Aurrekontu horren ondorioz, onartuteko eskubidik eta onartuteko gastuek kontu neukite, eukizun emaitza 2018koe, izen da 7.380,67. Hori izen da aurrekontu emaitza. Doiketa egin da gero. Eta gero, gerakine izen da, gerakin garbixe, 272.582,83. Hori esango dugu, San Jose egoitzai buruz. Elkargunean jute maldimagea, Elkargunek hasierako aurrekontu izen zen 801.993,76. Eta behin betiko aurrekontu 2018ko izen da 813.997,02. Bere emaitze 2018koe izen da 144.006,11, positibo, superabitekoe, eta diruzaintza gerakine izen da 911.794,94. Eta udaletxea jute maldimagea, udaletxeko hasierako aurrekontu izen zen 14.000.000 eta eunekoen. Eta behin betiko aurrekontu izen da 18.999.855,9. Eta emaitzeta jute maldimagea, emaitza izen da udaletxekoen. Bat hauen. Aurrekontuaren emaitza doiketak egin ondoren, 3.514.207,87 izen. Eta gero, diruzaintzako gerakinek guztire, 6.943.303,95. Horri, kendu berdixo, kobrantza zarantzagarriko saldue, dala, 1.756.947,17. Baite kendu berdizko, diruzarrerei lotutako gastuak finantziatzeko 286.712,73. Eta hor gelditzezakun gastu orokorretako diruzaintza gerakina, izen da udaletxekoe, 4.983.913,75. Hor ezate dugu beti, 2018tik geldiuteko gerakine kalkulatzean lehenengo ikusteala 2018tik ze partida gauden, kasi berri hortute 2019ko txertatzeko, eta lehenengo txertaketi egin gana izen da 2.404.940,91. Horren ondorioz gelditzezakun diruzaintza gerakine da 2.695.193,90. Gero dekretuketare hor dauzten zute, eta batek uniburuz hau berri eman da, osea que... Zortziaren puntua zartuko da, behin betiko onestenen berri ematea. Eta hortan dauzko 2019ko urtarrilaren 30ko udalbatzak onartutakoa eta alegaziorik egon ez denez 2019ko urtarrilaren 30ko udalbatzak onartutakoa eta alegaziorik egon ez denez behin betiko onartua, herritarrentzako arreta zerbitzuaren funtzionamendua arausten duen ordenantza eta azkoitiko baratza ekologikoen esleipen eta kudeaketarako araudiaren aldaketa. Azaletik, 2019ko otsailaren 26ko udalbatzak onartutakoa eta alegaziorik egon ez denez behin betikoz onartua, 2019 ekitaldiko Azkoitiko udaleko lanpostuen zerrendaren lehen aldaketa. Behatziarriko puntun aurrekontuari buruzko informazioa, bakizu eta akumulatzen dute alda, enerotik horrea,
eta beti ikintzola prestetasuna, baldu dematu baldimo, gure eskutan baldimo, ez dela interbentzio bidez erantzun emango zakola. Eta, beste izbaldimo, 10. puntua sartzea, galde errekoak. Ego egin. Bueno, espaldimo galde errekoak. Zazpirek eta 28 ginik, guk haute emateu.